Bueno, esatu dute gaur Ama Lurraren eguna dela, eta batzu proposatu dute argiak itzaltzea, ez dakit zer dutan. Nik ez dakit nire argiak itzaliko dituen, baina bueno, azken egun hauetan nire etxean zeo zer prestatu dut gure Ama Lurraren aldeko ekimen txiki bat. Eta baina erakutsiko dizuet, ez da oso egun eguzkitsua, baina bueno, nik uste nahikoa dela esplikatzeko behitxo. Prestatu ditut, hemen jarri ditut, bi plaka, eguzki plaka horietakoak, txikiak, ez dira beste munduko gauzak. Hau 5 batiokoa da. Eta hemen bada beste txiki bat. Honek ez ditu 2 batio. Ez da 2 batiora iritsiko, baina bueno. Hemen iskin batian, erakutsiko dizue, plastikozko kutxa batean prestatu dut bateriak, reguladorea, nahiko xumea da, very simple. Orduan, plaketan iristen da eguzkiko indar guztia, bateria eta metatu egiten da. Eta hemen badituzue erreguladoreak, ez dakit ikusiko ez den, beste aldean, egila. Ikusten da argi berde hori, eta kargatzen nahi dana. Eta emaitza, hemen ikus dezakezue. Hemen bestaldean, atearen bestaldean, daukat hemen, pila kargadorea, ahi dala run. Kaso hontan transformadore txiki bat jarri dut, hau kargatzeko. Pasatzeko 12 voltiotako argindarra 220ko normal horretara. Ze kargadore honek hoi behar due. Baina bueno, mugikorrak eta kargatzeko ere baditugu. Osea, asmoa da, gauz txiki hauek, tensio gutxiko aparatuak, mugikorrak, pilak eta holako gauzak, eguzki indarraren bidez kargatzea. Eta nolabait horrela Ama Lurraren aldeko ekimen iraunkor bat egin dezakegu. Eta ez txolakeri horiek esatutena argiak itzaltzekoak eta hori justu marketingerako txolakeriak, besteik ez. Bueno, hauxe da nire auzua. Politxa. Gaur ez da oso egun politxa, baina, bueno, ekimen polit baterako eguna bai da. Bueno, eskerrik asko.
eta horren arte.